aurkezpena da, gehien bat, urteko egitaragua prestatu duguna, bai zirkuito desberdinak, lehiaketa desberdinak, eta horrek aurkeztuko ditugu, eta baita ere zizteraren lagunen kanpaina. Jarraituko dugu horreko urtean bezala topaketekin eta Liberia zirkuituakin. Eta zirkuitua egingo da, horregatzen da herrietan, Cabanillas, Markinan, Ereñon, Donibane Lotzunen egingo da, Gasteiz, Tolosa, Madrid, Berritxu, Mutriku, Durango, eta esatia munduko txapelketetan bai parte hartuko dugula, UNESCO, eta hor izango garala Bartzelona. Mutilen zirkuitu hirugarren urte da, eta justu egunez gero eta leko geixeta heltzen da. Hasiko ga, Markinen hasiko ga. Gero jungoa Gasteizera, Berriozar, Durango, Cabanillas, Sandoain, Lekitxo, Sumaixe, Donibane Loitzune, Bidar, Mutriku, Tolosa, Noain, Berritxu, gero final erdixe, da gero finalak. Seguramente finalak kostarle egun espero Markinen izango dizela, eta zan urte modu, baina, más o menos gotuz edukeu, baina ikusiko. Pasan urteko zirkuitu gaitxik, montau gendun, antolatu gendun kirole batzordetik, egonen zan den modun, beste liga bat, ez da? Idea bat etxeko, futbolin honenak zelan klasifiketan dizien, da horren gurtin zela jokatzen da ben, Interjaixen Champions League eta horre gauzak, gu montau dugu Interjai zirkuitue, da izango da, ezagun modun, klasifikauzin honenak, da jokatuko da sede batzuetan, konturatzen bazari, da auto diferentes da, Naparru, Cabanillasen, Gasteiz, Frantzin, Biarritzen, Katalunian, Bartzelonan, Madrilen, da gero, Donibane Loitzunen finalak eta Bilbon finala hundixe. Hemen, jokatzeko eri diferent izango da, Ziztera zirkuitu izango da betiko moduen kanporak eta kinielak eta finalak izango da partido zeta, seguramente zeta izango da, eta hemen sorteuta da nahi da izango di bikote batzuk, pelota eixe jokatuko da beti elkarraz, ez da jokatuko leko baten bataz besteen bestiaz. Bakoitza duke beran parekie, ligila modun izango da, bi eduko di finalera, baina horrek ez da nahi izan, datorren urtako klasifikauta guzenik. Datorren urtako klasifikauko di, aurten zizera zirkuitun ondo ibiltzen. Babes sozial bat, danortian ez bakarrik kluak izateko biltzaka daltzera zestatuta, baizik eta klubien ez dauden, guraso, lagun, zestaputa guztatzak nahi, horrek gure lagun izateko, guri indar gehiago emateko, proiektu babesten da indartzen. Eta, kanpainen inguruan helburuak dira, azkenean, informazio zuzen eta pertsonalagoa bat bidaltzea, hor, proiektua generatzen duen informazioa batzutan gehienetan ez da heltzen jendeari, eta hau izango da bide bat, horratu, itzeko dara informazio zuzena, zelan dauden etxen, da ze aurrera penetxen. Ez da munduko komunitate bat sortu. Hau da, ez da munduan oain arte, pixka bat ibidea jendea bakutzak lan egiten, ondo, baina banandu da. Eta lehiduna da horretarak bildu eta komunitate horren barruan, denok elkarrekin indar gehiago izateko. Eta nik uste dira bezala da, zizteraren proiektua, pixka indar gehiago. Eta kontuan izatekoak, hau ez dela bazkide kanpaina soil bat, baizik eta eskatzen duguna da laguntzeko, partaide izateko. Nahi ez jendeari ez dirurik eskatu, ez horrela bizitza.